Zergatik da zuen zaren garrantzitsua dokumental hau gaur estreinatzea eta argira ateratzea? Ba, bi arrazoiengatik. Batetik, gure anaiarekin ze gertatu zen badakigu, baina bada lehenengo aldia, berari gertatutakoa dokumentu bakar batean edo jasotzen dela. Hori batetik. Eta gero bestaldetik, 35 urte luze pasatu direlako eta 35 urte, bueno, hoiek oraindik badago jendea Mikelen kasua gogoratzen duena, baina gero eta gehiago dira pertsona, ez dakit, gazteak eta bueno, esan bezala urte asko pasatu dira eta Donostiak ematen aldion oihartzuna, ematen aldion edatzeko aukera eta jende gehiago ezagutzeko aukera oso importantea da. Eta guretzako kasu hau esaztea giltzarria da, ba, inoiz edo aurrera egin nahi badugu, ez? Argitzeari dagokionez. Alde batetik, ez dakit, barneak edo mugiarazten dizkizu neurri batean. Gogorrena bizi izan genuen garai horretan eta orain ohituta gaude, horrekin bizi gara, zeregin hori dugu, ezta? Argitzea ematea eta bueno, gogorra bezain pozgarria da. Orduan, badira sentimendu kontrajarriak, baina bueno, nik uste dut momentu honetan igual galentzen poza galetzen da eta bueno, hori nagusitzen da bai. Horrengo pausua, bueno, egia badakigu zein den, baina egia aitortu beharko litzateke egi hori. Eta egi horrek ondorioak izan dako lituzke aitortuko balitz, noski, justiziara joatea eta hori guztia. Baina hori da gure helburua, ezta? Egia jakin badakigu zein izan zen, baina aitortzea da gure helburua.